Kaixo. Kaixo guztioi, aurtengoan ere, denbora uste baino azkarrago dijoa, denbora tempus fugit, eta berriz ere, aste santua, aurtengoa, 2025koa, bertan dugu. Orduan, urtero bezala, ordutegi guztik esango ditugu. Aurtengoan, badegu nobedadea, baita ere gure web horrian, vbikoitza, 57 herri.eus gure web horri berrian denak arki ditzazkezue. Orduan, saltsa montatzen bali badezu guk baina esandakoekin, zoazte web horrira eta denak arkituko dituzue. Ordutegi guztik. Orduan hasiko gera, beti bezala, aurrena konfesioak, aitortzak. Eta izango ditugu, aurtengoan. Astelen santuan, atxaldeko 5:00 6:30 arte gutxi gora bera, konfesore bat egongo da Lekunberriko komentuan. Orduan nahi duten guztik, joan daitezke, Lekunberrira komentura atxaldeko 5:00 aurrera. Aste arte santun, atxaldeko 6:00 penitentzi ospakizuna egingo dugu goizutan. Beraz, hango entzakore, aukera hori badago. Aste azken santun, ohitura dugun bezala, Leitzen egongo da konfesore bat, elizan atxaldeko 6:00 aurrera. Jendea dagoen bitartean, 7:30, 8:00 jendea konfesatzen da bitartean, meza 7:00 hasiko da, baina konfesioak segitu daiteke konfesatzen nahi bukatu arte, jendea. Orduan 6:00 aurrera Leitzako elizen. Ostegun santu goizen, ospakizuna izango da, penitentzi ospakizuna, batez ere gazteei zuzendua, baino denentzako irekia Leitzako parrokin, 11:00. Baita ere, Beteluko parrokin, 12:00 aurrera, ordu bata bitarte gutxi gora bera, konfesore bat egongo da. 12:00 ordu bata arte Beteluko parrokin. Eta ostira santun, ohitura dugun bezala, 11:00 berriz ere Leitzako parrokin konfesioak. Penitentzi ospakizuna erderaz izango da, eta gero, bakoitzak nahi duen hizkuntzean, konfesatzeko aukera izango du abertan. Hori konfesioi dagokienez. Ordu santuak, ostegun santun, izango ditugu, ordu santuak, batetik Lekunberrin, Klaratarretan, egongo da, 8:00. Betelun, egongo da, 9:00, eta gero adorazio nocturna, gau gurtza egongo da. Eta Leitzen, ospakizuna bukatuta berehala. Hau da, 7:30 izango da ospakizuna, eta gero 8:30 aldera ordu santua. 3 ordu santu horiek izango ditugu gure zonaldean. Gurutzbideak ostira santun, goizeko 8:00 beti bezala Leitzan Santa Cruzera. Parroketik abitu eta Santa Cruzeraino. 11:00 Beteluko parrokin, baita ere gurutzbidea, eta 12:00 Lekunberrin. Zeatik, apezetxetik, edo elizataritik, hobeki esan da, peinaraino. Oain txalaparta erra jarri du eta areaino izango da gurutzbidea Lekunberrin. Ospakizunak direlata, ospakizunen inguruan. Ostegun santuko ospakizunak. Izango ditugu, alde batetik izango dugu atxaldeko 5:00 egongo da etxalekun jaunaren azken afariko ospakizuna. Atxaldeko 5:00 etxalekun. Atxaldeko 5:00 baita ere Lekunberriko komentuan, Klarisetan. Gero, atxaldeko 6:00 izango dugu Areson, eta baita ere Lekunberriko parrokian. Eta gero, atxaldeko 7:00 egongo da Goizutan, eta atxaldeko 7:30 Leitzan eta Betelun. Horiek izango lirateke ostegun santuko ospakizunak. Ostiral santukoak. Atxaldeko 4:30 izango da Areson eta Betelun. Atxaldeko 4:30. Atxaldeko 5:00 jauntxaratzen
eta Lekunberriko komentuan. Atxaldeko 6etan egongo da Leitzan eta Lekunberriko parrokian. Eta atxaldeko 7etan goizutan. Hoiek Ostiral Santuko ospakizunak. Eta Larunbat Santuan, ez da deus egongo iluntzera arte. Pasko beila bakarra izango dugu zenbait parrokitan. Atxaldeko 7etan goizutan izango da Pasko beila. Gero, atxaldeko 8etan egongo da Areson Pasko beila. 9etan iluntzeko eta Lekunberriko komentun ere barkatu. Areson eta Lekunberriko komentun 8etan. 9etan egongo da Betelun. 10etan egongo da Leitzen eta 11etan, gabeko 11etan Lekunberriko parrokian. Orduan, horiek dira dauden aukera guztiak, gero Pasko igandeko mezak beti bezala izango dira, eta atxalden abituko da San Miguel. Atxaldeko 5etan abitzen da santutegitik, barabarrera jitsiko da, 7 galdera izatetan beza, eta gero Pasko astean, betiko garaien izango dira ospakizun guztik, salbuespen bakarrarekin. Astearten, hau da Pasko asteko astearten, atailun, arrosarioa 5etan izan beharrean, 4etan izango da. Eta azpirotzen 5etan ospakizuna. Eta gero 6etan Lekunberrin, hau da aurreratzen dugu, parrokin izan beharrean mojetan izango da, klarisetan, haien despedida egun hortan egingo bai dugu. Eta izango da, mojen despedida, San Miguel bertan dago da, eta hoiz izango litzateke gure aurtengo astea santuko bete-betea. Hori da, bete-betea, aukerak nahi dezuen guztioi, gero bakarren batek zerbait gehiago beharko balu, edo beste momentu baten konfesatzea edo, gu beti prest gaude hemengo apezok. Eta besterik gabe, aste santu ona izan dadila denontzako, mesedegarria, espiritualki, eta hoxe, izan ongi. Pasko. Txau.